Laguntalde bat izan duzan, sortu genuenok, oso laguntza handia eduki genuen herriaren aldetik, eta bai jende hasi izan etortzen, eta voluntario pila bat daude. Elkartearen helburua dira laguntza sare bat osatzea hutsune horiek betetzeko, borondresekin. Gaixotasun guztiak jasaten dituzten haurrak eta bere familiei laguntzeko. Ospitalean egonaldiak edo bai terapia kubritu edo psikologoak ordaindu terapia horiek oso garestia direnak. Beak jarri zien erekin harrematenetan, justo langabetua gelditu nintzen, eta nik familia monoparentalak eran, nire semaetanik, jateko, garbitzeko, jasteko laguntza behar du. 13 urte ditu orain. Askotan igual da bakarri familia hori entzutea eta hor egotea, baina ordaintzen diegu psikologo bat edo ordaintzen diegu terapia bat edo ordaintzen diegu estraeskolarrak. Zailtasun egoeran daude eta ez daukate, baina hor egotea diruarekin oso garrantzitsua da. Momentuz ekonomikoki nik ez dut laguntzik eskatu, baina bere aldetik izan dut beti aukera hartzeko, eta gero psikologikoki egia esan asko. Ikustea hainbeste voluntario beti daudela zuri begiratzen, zerbait behar badezu deitu eta hor daudela, apoio hori azkenean asko laguntzen dugu, niri bintzat asko lagundu ditze. Gurasoen artean ere ezagutzea, gure seme-alabez hitz egitea eta gure kasu ezberdinak bazkenean pixkat gureak egitea eta apoio hori izatea oso garrantzitsua da. Gure laguntza potenteena izan daitezke ekitaldiak. Gurea bakarrikuk antolatzen duguna da Juneren Negoak eguna, hori urtean behin egiten dugu, eta beste ekitaldi guztia dira kapoti datorkigunak. Asko laguntzen dute, oso ikusgarri egiten zaitu, eta hori bideragarria da aurrera eramateko. Ez gara ezberdinak, azkenean ezberdintasunak denak ditugula, eta denak azkenean berdinak gerala, bihotz bat daukagula, pixka bat gehiago humanizatzea. Bide honetan jarraitzea, famili gehiago atenditu alizatea, Juneren gurasoak nahi zuten bere nahia hori zen eta horretan ari gara.